Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri Sudurgorrira. Humorea, ironia, autokritika eta giza satira batzen dituen saiora. Eta gaur beti bezala gurekin Oskar Estanga, arratsaldeon. Ongi etorri, eta Fernando Agustegi, arratsaldeon. Eta gure gaurko gonbidatua Fertxu Izquierdo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri. Esker. Baina, bueno, lehen nahi baduzue joango gara ikustera ea Maiak zer prestatu digun, beti prestatzen diguain gauza asko, zer prestatu digun. Arratsaldeon lagun Sudurgorriok, zer moduz joan da astea? Ongi ikusten zaituztet eta hori ez da seinale txarra. Lehenik eta behin gure gaurko gonbidatua agurtu nahiko nuke Fertxu Izquierdo, ongi etorri gurera. Plazer bat zu hemen izatea. Gaurko ere menu kompleto bat prestatu dizuet. Hauexek izango dut baitira albisteak. Bideo sorpresa batekin hasiko gara eta ondoren Turkiara joango gara. Espainiar estatuari dagokionez berriz, pentsiodunak izango ditugu hizpide eta Euskal Herriari dagokionez kalamuaren denboraldiaz hitz egingo dugu. Nafarroari dagokionez, Gran Hermanoko lehiakide Nafarra aurkeztuko dizuet eta kulturan Avril Lavigne izango dugu hizpide. Kirolean berriz, Euskal selekzioaz hitz egingo dugu eta amaitzeko asteko irudia eta bitxikeriak izango ditugu. Menu kompletoa, euskal menua, denetarik eta asko. Eta berdura pixka. Eta berdura asko, eta tomatea bai, Zerbait ola digeritzeko zaintxamarra. Tomate asko, ozpin pixka. Bueno, digestibo bat eta. Bueno, hori guztiatuko gara asko ongi mastikatzen. Hori da, ez? 28 aldiz, ez? 28 aldiz. 28 da? Hori esango dut, makrobiotikok 100 piko esate dute. Nik uste beti bezala, ez dutela 100 piko gero ea 50 egiten dituzun. Bueno, baina orain guazen Fertxurekin, gauza asko dauka kontatzeko, eta... Guazen Fertxu dastatzera. Fertxu dastatzera, pixka tomatea, Zizkamizka, eta kontatzen dugu. Sarrerak. Sarrerakoak. Kasetaritza, narratiba, poesia, gazariak erabatze dituzu, zer gehiago gustatzen zaizu, zer arlo gehiago gustatzen zaizu hortik? Gehiago igual poesia. Poesia, bai. Betianik edo idatzi dudalako poesia, eta gehien bat euskaraz idazten hasi nintzenean, poesiarekin hasi nintzen. Ez dakit da gauza igual bitxia edo jendeari arreta deitzen dio, ez? Baina bai. Eta adibidez kasetaritza asko gustatzen zait, eta kasetari bezala ere egin dut lan, baina kasetaritzan eman zidaten sari bat Gaztezulo aldizkaritik, baina zen bitxikeri bat, osea, zen... Ez dakit, izan zen, antolatu zuten lehiaketak moduko bat, egin behar zen artikulo bat, baina humorez egina. Eta ni garai hartan zegoen Ibarretxe planaren asunto guztia, orduan nik egin nuen artikulo bat, esanez Ibarretxe plan horren barnean sartuko zuela proposamen bat sortzeko punkaren ministerioa, horrelako zebait janaritzen, eta bueno, orduan hori da bitxikeria. Eta gero narratiba ere, oso gustera, baina gehien... Poesia, ez? Poesia punka. Poesia baita ere. Originala, ez? Zeren galdera hori, poesian ikusten mundu guztiak uste dugula demode dagoela, baina hori ez dakit horrela den, edo baden, edo ez den, edo ematen du zugan ez. Nik uste garen gehienak edo haunitz ez, ignoranteak ez, poesia munduan, baina dakitenek edo gehiago baloratzen dute poesia narratiba baino haunitzek ez? Zailagoa omen delako ez? Bai, nik ez dut nire burua ez dakite, aditutzat hartzen, baina disfrutatzen dut asko, irakurtzen dut asko, baina baita ere esaten da poesia erosten duen jendea dela ere, egileak ere bai direla, ez? Idazle batzuek erosten dutela beste batzuen... Eskerrak, elkartasuna, ikutsi. Beraien artean da, ez? Baina, poesiarako beti dago, ez? Eta pentsatzen dut beti egongo dela tartea, ez? Baina, bai, punkarekin nire gustatzen zait lotzea, ez? Punka eta poesia... Nondik dator punkako grina hori?
Nire? Bai, zure. Euskaldun bati hori galdetzen. Poesiarako eta... Beti da nik, ez dakit, beti da nik. Pentsatzen dut gainera, punkat eraman ninduela poesiara, letra batzuen bidez, eta talde batzuen bidez, eta gero deskubritu nuen poesian vanguardiak eta horrela, eta nahiko gaur egun irakurtzen dituzu gauza batzu, vanguardientako idazlek egiten zutena, eta esaten duzu, hau bai zela punka, eta zen 1985ean, eta... Ez que orain modan dago neopunk eta horrelakoak, eta hori zuri ja ez, ez? De postal, hori ja horre ikusten zen, ez? Dena ikuste hori, errua institutoei eta eskole botatzeran noa, beste behin ere ez, nik uste daukagula irudi bat poesia dela, ai, princesa, zer dio, gazteluak, ematen du hori da poesia ez dugun ideia, ez? Ez dugu kulturarik, ez? Ez dakigu konzeptualki zer den, zenbat aukera ematen dituen, ez? Eskerrak hor poesia punka dagoela... Azken finean, Evaristo ez, da poeta ikaragarrizkoa, Evaristo bezala, baina Evaristo... Oraindik ere hor dagoenez, ez? Bai. Eta noiz hasi zinen idazten? Idazten du txikitatik, baina baita idazten nuen gazteleraz. Txikitatik, etxean, baziren, komikia baziren, ezakize eta irakurtzen nituen, eta ja neukan zaletasuna, baina gero hori, erabezaroan utzi nuen, 17 urterekin, hori, nezitzaren interesantzen, kontzertutara, eta horrela, urrun idaztea... Eta ematen du denbora galtzen ari zinela, baino, investigazio artistiko bat egiten, aldarrikatzen dugu. Hori da. Horrek bizitzak ez ematen du, bai. Bai, orduan gero euskaldun du nintzen, euskaldun berria ere banaiz, eta... Euskalduntzearekin batera, hasi nintzen deskubritzen eta euskal poesia eta euskal literatura orokorrean, baina gehien bat euskal poesia. Eta orduan berpiztu zitzaidan idazteko gogoa, baina hizkuntza mundu berri horretan, euskaraz, orduan bai. Zein genero da gehien gustatzen zaizuna? Denetik, eske poesia, narratiban gustatzen zait asko, eske igual genero baino gehiago egile batzuk. Zein izango zenuke igual orain tortzen zaizun baten bat, ero gehiagi dira? Bai, asko dira, baina bat nire referentzia handia izan da, adibidez, novela beltzan, badago idazle bat mexikarra, Paco Ignacio Taibo, eta hori iruditzen zaiz superona. Ez da novela beltza, baina beste modu batez egina, baita ere humorearekin egina, eta gero adibidez, literatur fantastikoan, igual ez dut gehiegi jarraitu, baina badago emakume bat, gainera duela hilabete batzuk hil zen, nahiko adindua zena, Ursula K. Le Guin. Eta, iruditzen zaiz, bere novelak dira fantastikoa, baina beti dago mezua hor atzean, beti dira feminismoa, anarkismo, eta iruditzen zaiz oso interesgarria, oso polita. Bueno, ondo da. Baina, denetik, Eta gu youtuberi begira. Eta gu jakin gabe. Badakit, nik irakurri pixka bat, Fertxuren biografia, pixka bat, etxekoranak egiteko, eta hasi zinela txikitatik zure lan guztiak egiten eta argitaratzen. Egia da. Zu zeure buruan lana egiten zenuen orduan, ez? Bai, sortzen dituen nire historiak eta gustatzen zitzaidan, beti gustatu zait ere eskulanak egitea eta horrela orduan. Egiten dituen nire, gaina eskuz, garai hartan, eskuz, nire marrazkiak... Eskuz egindako. Josi bebai egiten zenuen... Hainbeste igual ez, baina grapekin, prekarioagoa, baina... Gaur egun bebai, jende askorek egiten du hori, ezta? Bereiek josita, liburuak eta... Da zertan inspiratzen zara idazten duzunean? Bai, momentuaren arabera, ezakit. Izan daiteke ikusi duzun egoera bat, ikusi duzun objektu bat, izan daiteke batean burura etorri zaizun hitz bat, beti igual esaten dut edo oroitzen naiz horrekin askotan, lan egin nuen urte batzutan fabrika batean, ez? Eta fabrikan, 8 ordu fabrikako lana nahiko aspergarria da, eta hor, burua beti borborrean,
Eta beti hori, edozein ez dakit, tuerka batekin jazten nintzen. Eta igual hortik tiraka, ez, bai, eta esaldiak ateratzen ziren, eta gero ja, ez, lasaiago ematen zenion forma, ez. Baina ni fabrikan nire eraman, igual libretatxo bat hor, eta igual ideiak apuntatu momentu batean, gero garatzeko. Edo non idatzi alda, ez da? Bai. Esango zuen enkargatuak, beira, apuntatuko du neurriak erakitzen, eta berza apuntatu den da, tuerkaren buelta, zema zentimetro! Eta idatzi duzun liburuetatik zein da gustokoena daukasuna, ero gehien gustatzen zaizuna? Nik idatzetakoa? Bai. Ba, edozein ez, baina, bueno, ezberdintasuna izan daiteke poesiarekin nolabait, askatzen duzula zure barnean dagoen zerbait, eta gero narratiban egin nuen eleberri bat, mendeko borroka, Erroman kokatuta, Erroman girotuta, eta, bueno, novela hori da nahiko ganberro ere, da Erroman, nahiko ere barregarria, estena batzuk, dago zinemaren mundua sartuta, agertzen da pertsonai bezala Bruce Lee, eta Bruce Leeren inguruko giroa. Narratiba punk. Eta gero 70. hamarkadako Italiako giroa ere, talde armatu ezberdina, fasistak, ezkertiarra. Orduan liburu horrekin disfrutatu nuen pila, gainera hori izan zen, eman ziaten beka bat liburua idazteko, Iruñeko udalak, eta aukera izan nuen Erromara jateko. Claro, eskori ni joan galdetzera, ez? Dokumentazioa eta beharko zenuke, ez? Orduan hori izan zen gozatua. Interesgarria, bai. Murgildu, talde armatua, Bai. Eta, bueno, ongi dokumentatu behar da. ekarri diguzu hemen, ez? Otameretzi idazle Nafar liburuaren koordinazioa segon zinela, ez? Zua arduratuta. Zer kontatu aldi guzu liburu horri buruz, zertan... Hagen kamarari erakutsi gure Erakutzia berpizka bat. Bai, eskaini zidaten koordinatzea liburua, atera zen ideia bat, hau atera genuen iaz, 2017an, eta 2016an atera zen beste liburu bat gaztelaniaz 24 relatos navarros, uste du deitzen zena. Eta hasieran bazen asmoa ateratzeko edo sartzekoan ere relato batzuk euskaraz. Baina geratzen zen desorekatuta, oso ziren euskarazko relatoa, pobre, arraro, ez, 24 narrazio gazteleraz eta beste 2 euskaraz. Inkluso hori, gazteleraz idazten zuen jendeak esaten zuten, hobe da, ez, euskarari bere tartea ematea, eta orduan hortik abiatu ginen, eta hasi ginen jende ezberdinarekin komentatzen, eta animatzen ziren, eta hasi ziren animatzen, eta igual 50 laguneri esan genion. Eta asmoa zen ikustaraztea Nafarroan jende asko dagoela, ez, euskaraz idazten, Pentsatzen dugun baino gehiago, ez? Pentsatzen dugun baino gehiago, ni neu ere harritu nintzen, hasieran egin genuen zerrenda bat eta ateratzen ziren 20 izen inguru. Baina hori, idazle batekin hitz egin eta jartzen gintuen, ez, beste baten pistaren gainean, eta hitz egin duzuen honekin eta beste honekin, eta gainera irizpide bat zen guztiak, kalitate minimo bat izatea, eta edo sariren bat irabazita izatea, edo orduan, hortik hasi ginen, jarri genizkien baldintza batzuk, gai librea, baina nolabait Nafarroa agertu behar da hortik, ez? Bakoitzak ulertzen zuen moduan. Orduan oso gauza bitziak eta nire ustez interesgarria atera zen. Azkenean 39 geratu ginen, mota guztietako idazleak daude, batzuk ezagunagoak, beste batzuk ezain beste. Lan interesgarria orduan, ez? Bai. Beste gauza bat zuretzat, ez? Izan da, baina... Hori da. Niretzat oso polita, eta aukera oso polita koordinatzea hor, ez? Nafarroko idazleen artean, gozada ere, bai. Eta orain ze proiektu dabilkizu eskuan, zerbait da daukazu? Hor zehazki, ez beti dauzka nia gauza buruan. Hori artista batik gabe. Batean zentratuta zaude.
Nire proiektua izango zen denbora izatea, denbora izatea zerbait egiteko. Aitagintzan ere sartutan abil. Aitagintza! Azken urtea hauetan. Oso ona, Aitagintza. Fernando, hartu, Langintza, baina gehiago. Eta noiz idazten duzu edo, noiz gustatzen zaitzu idaztea? Denbora izan ez gero. Bai. Pues behitu, gustatzen zait idaztea igual gauean. Baina, gero, realista izan da, askotan gauean zaude lur jota, Aitagintza, kasko eta gau, idazteko ere buruan nahiko argi izan behar duzu. Orduan kontrako egiten dut, garaiaren arabera, baina adibidez, liburu hau koordinatzen ari nintzenean, testuak irakurtzeko, mezuekin, nirea ere idazteko, ez nahitzen nintzen, goizeko 5 edo 5 erditan, eta tarte bat, 2 orduko tarte bat hor, aurrera. Paliza da, baina hor gutxienez esaten duzu jo, baina gero ja zaudenean hor 2 ordu horietan zu bakarri gauarekin esaten duzu. Eta amaitzeko Fertxu, badaukazu esaldiren bat, bizitzarako balio dizun esaldiren bat, edo... Ez daukat bat ola buruan, baina ja punkarekin hasi garen ez, punkaren lelo hori, do it yourself, egin gauzak zuk zeuk, ez? Ez dakit, hori horrek beti lagundu nahi, bai. Eta nik neu hori egin dut, ez dakit, poesia idazten hasi nintzenean, egiten genuen fanzin moduko bat, paperarekin, eta nire lehenengo lerkeak atera ziren horrela, ez? Liburu txiki batean, liburuzka batean hor, eta horrela, ez, espero gabe inore etorriko... Esaldi egona da, ez? Gaztei eta esateko baina egin zeuek, ez? Euskal Herrian ontaz badakigu zerbait. Bai. Ezin bada egin, baina egin, ez? Egin, eta gero Aitagintza ere egin zeu. Egin, ez? Alduzun bezala, baina egin. Eskerrek asko Fertxu, gurekin egotagatik. Espero dugu gustora gonzarela. Bai, oso gustora, mi esker. Eta sorte hon. Eta mi esker poesia punka ekartzea. Eta orain guazen Amoiak kontatzen digu munduan zer gertatu den ikustera ber. Gaurko albisteekin hasi aurretik bideo bat erakutsi nahi duzuet. Iritsi berri zaidan bideo bat hain zuzen. Gogoan duzue aurreko asteko gonbidatuak Ainhoa Juanizek nola esan zigun twerking ikasten ari zela eta bideo bat bidaliko zigula, bere hitza bete du eta bideo hauxe bidali dit. Hurrengoan animatuko zarete zuek? Segi lasa, segi. Aulkiaren hankak egin dute krik-krak eta ez nez gehi fiatzen baino bestela. Bai, hor, twerking. Twerking egin alda bestera batera? Ipurdiaz izan beharrean? Ez ezta, bakarrik ipurdiaz da, ez? Bueno. Tuerka berez. Behar bada Euskal Herrian da tuerko zain izena, ez? Purdin. Twerking bali bada? Purdin. Purdin. Ze ona baina ez da? Arrasongi, Amaia. Ainhoa, barkatu. Amaia ere bai. Amaia beti. Twerking. Ja du mutuen sartu, Amaia beti, arrasongi egiten dela lanian, eta ja, Amaia, Ainhoa Juaniz. Ainhoa oso ondo, ez da? Ainhoa, ni hori ez nintzen bere programan, zer pena dena ez da posible baino, Ainhoa. Bai. Lenguan erakutsi zuen Xauli ez dela mingiñaki, baina gorputz osoakin ere arras Xauli da, Txiklea da, Xauli. Ai, nire txiki Xauli. Hala ere, nik falta mota dut parte hartze pixke gehiago, hor Euskaraldiaren aurkezpena zen. Euskal Herrian badakigu parte hartzea dela gehiago elkartasunetik. Ez da inbeste izaten parte hartze. Osea, ekintza eta elipsis, ekintzen elipsia da. Hemen gaude eta zurekin gaude, baina ja hortik. Eta txaloak ja...
Txaloak ja ikeragarri, ez? Tuerkin, nengo dugu tuerkin, ez que tuerkin. Bueno, hau egin zuretzat, tuerkina urrengoan erakutziko. Pixkana. Erakutzi pixka Urrengoan bat, gehiago. etorri. Beti utzi behar da, hobetzeko tartea. Urrengoan gehiago. Hori, Gehiago. Urrengoan etorri eta hemen egin beharko duzu. Hemen. Bueno, eta beste modu batera esan da, gustatuko litzaiguke pila bat, urrengoan hemen gurekin zuzenean egingo bazen. Eta... Ni suposatzen dut animako dela, ezta? Bai, gainera bi aukera, Ainhoa edo Pantxika. Hori da, biekin, batakin edo bestekin. Edo bat edo bertze, edo biak. Edo bat edo bertze. Zinerra raultzen. Bera nahi duena. Ainhoa, aukeratu nahi duzuna, baina etorri gurekin, ezta? Mila esker oparitzeagatik, zurekin gaude. Bai, gainera, erantzakun, etorriko zela bere sudur, sudur bat. Sudur bat dauka, gainera. Larruzkoa edo ez, Esan zuen, ez da, zelan bai, zen, ez dakit ze... gomarekin eta... Ameriketako estatu batuetatik garritakoa, hemen ere saltzen dituzte ja, Baina, ikeragarri, Sudur gorri profesionalak, eskerrak. Inoiz egin duzu greba lagunok, Turkian behintzat ez atzaizuela horrelakorik burutik pasatu. Izan ere, Istanbulgo aireportu berriko 24 langile atxilotu dituzte, hain zuzen greba egiteagatik. Nori okurretzen zaio greba egitzea? Gaia, ni obsesionatu nago edo Turkin egin nahi gara berriz ere. Turkin jarekin hori da. Hor, Turkin ez da hain farregarria, ez? Ba, ez. Turkin. Zelako gauzak ez da. Bai, Zenbat iztripu. zoritxarrez, ez dakit nik Turkiaraino joan behar dugun alako gauzak ikusteko, Behar bada, hola, 24 eta bapatean dena golpean, hola, greba egiteagatik, baina seguro nago, hemendik ezain urrun, izanen direla alako gauzak, eta ez behar bada, greba egin duzu, kanpora. Ez. Urrengoan, kusiko duzu nola... Eta orain da garaia ateratzeko garai bateko historizarra, bai? Eta ni unibertsitatean nengoenean, magisteritza egin genuen itxialdi bat, eta 100 piko lagun txintxillako komisaldegira eraman gintuzten eta etzen atera sudur gorri, etzegoen sudur gorri. Beste zerbait egongo zen baina, ez? Bestakit non ateratzen, baina irakasle batzuk ere dimisioa aurkeztu zuten, eta alegia, ematen du momentu zehatz batzutan, gauza zehatz batzuk gertatzen badira leku zehatz batzutan, badira katastrofea. Eta aldiz beste gauza batzuk larri, bueno, eta berdina, ez? Kontekstua ez dugu zongi ezagutzen, ez? Baina, nik bentsat entzun dudanez, istripu asko eukitzen dutela, beste hil dira hor aireportuan, eta langileak greban daude gauzako betzeko eta hori dana, eta begira, ez? Ezin dute protesta? Ez hor, ez leku askotan, ez, egia esan, baina... Ez, eta zoritxarrez, azken urteetan eta, edo hamarkadetan, hauniz jautsi da, greba egunak. Eta egiten direnean, ikusten da, lortzen direla gauzak, Lehengoan irakurtzen nuen sare sozialetan, ez? Badakizu zergatik Hego Euskal Herriko langileek, ez dakit, ez du gogoan orai, Espainiar Estatuko ze bertze erkidegotan, ez? Konparatzen zuen, zergatik Hego Euskal Herriko langileek dituzten soldata hobeak eta baldintza hobeak, ez dakit ze erkidegotakoak baino. Grebe gopuro. Eta zen, badakizu zenbat greba egun egin diren, horregatik, ez? Orduan, bueno. Gu beti izan dugu fama, ez? Bai. Fama bentsat bai, ez da? Bueno, hor zauden zenbakiak, ez dugu gogoan zenbaki ziren, baina... Argi dago elkartasunik handiena langileekin, hori da, beti nola ez, pixkat notizia batzuk, gero komunikabideekin ere zorraz, baina beste langileekin beti... Langileekin beti. Lana bai dela gauza serioa. Bai, oso serioa. Eta ziurtasuna garrantzitsua da beraientzat, ze gauza da, ezin dira egon segun zelako, guk ez dakigu zelako gauzak egiko duten hor lan egiteko, aireportuan, baina, ziurtasun bat... Kexatu bali madira zerbaitengatik izango da, pentsatzen dut, ez? Bai, hori ziur. Gu, beraiekin gaude, Turkiako langileekin. Espainiar estatuko albiste bat ekarri dizuet orain. Carlos Solchaga, ministro ohi sozialistak esan duen zuzen pensiodunek ez dutela arrazoi, izan ere beraiek jasotzen duten diruaren erdirik ere ez zutela ordaindu beren garaian esan baitu.
Dena den, pentsiodunek haserre jarraitzen dute eta hauek izan dira aste honetan utzi dizkiguten irudiak. Zurra eta lurren ditut. Zelako indarra daukate. Ez duen ikusi. Hoi da, horiek bai intutela seguraski grebak lehenago, eta oituratu daude, baut esperientzia, eta ikusten da, nabari da. Eta usardia, eta bereziki. Bai. Ez daukate galdu beharrik ezer, esaten zango dute, eta benga guazen... Beren borrokan sinesten dute, ez? Eta hor, ni hartzen naiz bertzaldean, ez? Zaila egiten zait, baina... Eusu jartzea, ez dakitzen, baina duzu, edo... Serio, jarri ba serio. Jartzen naiz Polizia Nazionalen paperean, eta... Hau da gai jartzaia delako Nafarroko txapelketan orduan gai da. Hoi bai ausardia, Ze, klar, igual ez dute pentsatuko, ez? Gero gu izango gara pensionistak. Ez dute pentsatuko, ez, Polizia Nazionalek? Polizia, bueno, ez dakit hori sartzen den oposaketetan, proba hori. Baina, bueno, ez gara hor sartuko. Dena den hor ere badago alako jolas kurioso bat bai, eta da polizia Euskaldunak balira agartuko zen, igual jarrera, eta hemen ez dakiz ze puntutaraino jarrera oldarkora eduki dezakeen poliziak irudiaren gatik eta konbenitzen gatik. Orduan ondorioz hor dagoen proportzio bat ere horrek ere badude. Dena den hori niretzako oso kuriosa, politikari batek esatea, ez dutela pensiodunek ordaindu jasotzen dutenen erdia, haiek dituzten soldatekin politikariek. Alegia, haiek jaso dute zenbat ordaintzen dute eta zenbat jasotzen dute, eta hau da, zertan datzan sistema hau, ez? Jasotzeko ordaindu behar duzun, edo nondik datorren diru hori, edo nork sortzen duen, edo zer den, ez? Eta politikari hau nintzen baldintzak, ez? Segun eta ze kargo betetzen duen, 8 urteko lanaldi batek, uste diputatuek eta horla dutela, ez, edo presidenteek, eta 8 urte lan egin ezkero, ja biziosurako baduzu... 8 urtekin bakarrik, Pentsa. Eta gero ez, bai, zein enpresarik egiten du ez dakizete gemaneje eta ala dirua, ez? Orduan, diruaren sistema honetan berdintasunetan, ez, baina berdenaen eredu bat, ez? Ere jartzen zuen hor nonbait, ez? Orain dira jubilatuak eta 78an ziren ikasleak. Beraiek Gauza berak egiten. Beraiek bakarrik borrokatzen dute ordu bat. Edo bereziki, ez? Bat dira generazio bat, eta beste generazioentzako igual topatu dituzte alako bakuna batzuk, ez? Tuerkina eta... Bai, igual arretan desbideratzeko, ez? Bai. Euskalo, gu, nola ez, pensiodunekin gaude, eta gu ere nahi dugu zuen kolektiboan sartu. Lasai, Bai, nik uste ere... Praktikatu egin beharko du. Ez ditugula behar bezala babesten Polizia Nazionala aipatu dut. Zutera pentsatzen ez, baina guk ere ez zuera pentsatzen dugun. Gure etorkizunare jokoan baitago ez. Bai. Gure balizko jubilazioa. Eta asmotan gaude iristeko. Hori da. Eta jartzen ere ari gara. Hori. Soltxarra. Kalamu denboraldia hasi da eta aste berean bi baserritarrek tiroka erantzun die kalamua lapurtzera hurbildu zaizkien gaztei. Kasu bat Bizkaian Berriatuan izan da eta bestea Gipuzkoan Hernialden. Gauza, ederra da ikustea Euskal Baserria ari dela zabaltzen bere landa eremu eta... Hau pelikula bat ematen du. Tomatea, letxuga, kalamua, patata, behar da, beratza... Bioanistasuna. Osasuna, ekosistemarena, gorputz harimaren zati guztiak elikatzea... Eta segurtasuna. Claro, zure kalamua ebastea tortzen badira, zein marozu. Segurtatu. Hainbertzen denbora hoi zaintzen, gero ebasteko, hoi.
Hoi txusi da. Dena den, da eske berri bakoitza nola denez, euskal baserritarrak eta gazteak. Imaginatzen dut herrietan gazteak hor kotxeekin, pum, aber baserritarrak eta baserritarrak bakoitza bere batzen, pum. Izan da berritxu gainera, ondarrun ondoan dago berritxu, bai? Bestia esan du Gipuzko, bai? Berritxu, maritxu. Hor asmatzute. Maritxu, kajoi, kajoia betea, maritxu betea kajoia. Bai. Dena den hori hau ere da gaita boietako bat, ez? Baina ze evidentzia denez, Euskal Herrian eta munduan jendeak egiten duela bere autokonsumorako, ez? Autogestioa. Bai, autogestiorako gauza, baina oraindik garraitzen du izaten... Eta kalamua, batzuia erabiltzen da, terapeutikoki erabiltzen da, ez? Herrialde batzutan gainera onartua dago edo legalizatua dago, ez? Gutxienez erabilera hori, bertze batzutan bertze bat ere bai, ez? Gaur irakurri dut, sukaldetan ere hasi direla kalamua erabiltzen. Zehazki, otarrainskak, ez? Otarrainskak bertze batzuk bezala, ez? Bizirik sartzen dituzte hala da, ez? Egostera edo bizirik sartzen dituzte, ez? Nonbait, txef batek bere sentiberatasunea erakutsi du eta sufritzen dutela uste duenez, kalamua erretzen du, ez dakit berak erretzen duen edo erretzen duen sukaldean, pixkat otarrainskak lokartzeko eta hola ez sufritzeko. Zelako gauzak ekartzen dugu, Fernando? Kalamua ona da, ez? Argi dago. Arretxuta utzi gaitzen, ez? Gure baserriko kalamuak defendatuko ditugu. Bueno, animo baserritarrak eta animo gazteak, ziurraski, hobeto baluke gaztek ere zuki alkohol dituzkete bere, ez? Hor lurra behar da, lurra, landatzeko. Baita, baina, ojo, ez gaitezela erori otarrainskaren paperean eta kalamua erretzeagatik oharkabean sar gaitzatela... Hori da, kontuz. Hori da, ez gaitzaten lokartu eta egosi. Ez gaitezen. Azer ateraldiak dituzuenak, aurrera jarraitu behar dugu. Estefania Unzu, youtuber iruindarra, Gran Hermano edo Anai Handia realitiko lehiakide berria izango da. 7. aurraren esperoan dago bera eta haurdun dagoen lehen emakumea izango da reality honetan parte hartzen. Edurne zuri eta 7 txikitxoak. Ez hau izango dela, ez? Bai, ez dakit lokartuko ez. Aita gintzan, bentzat, nik ez dakit ama gintzan. Aitza ez dakit aipatu dut, ama 7. 7. Eta bertan jaioko da? Bertan, hori bai izango dela, reality. Oia, Show de Truman, ez? Nola zen pelikula hori, ez? Bere bizitza, jaiotza baino lehenagotik ja reality bat zen, ez? Da bere emaztea aktorea zen, bere mediku aktorea dana. Ze pasada, ez? Ezagutzen duzuen eskau? Estefania Unzu. Ez dut uste denborari daukanik, ez? Kanpora tratzeko. Baina youtuberra baldin bada, agian egingo dutena YouTubez. Eta aurrekin, eta kria. Zuk ezagutzen duzu bai? Nik ez nuen ezagutzen, baina hau entzun da gero, esaten duzu, zein da youtuberra. Gazteak jarraitzen diote, ero zein jarraitzen du, ez? Suposatzen da dela, bere familiaren gauza kontatzen duela YouTubeen. Orduan, igual, ama guztiak, ero gazteak, nik ez dakit gaia badu, ez? 6 aurre eta... Egia da fidagarria dela denaen hori, Nafarroan badakigu zeinek edukitzen dituzten holako hainbeste seme alaba, ez? Normalen izaten da. Eman korrek. Edo hori, datorrela. Besterik, ez dut inorrekin ezer sartu. Zornea nola da? Erdaraz? Push. Push. Nik ez dut ulertuko. Beste Iruñako bat, beste reality batean. Zer daukagu hau, gero beste Iruñako bat oten, irabazi zuen bai, ez? Amaia bai. Hau normala oten. Iruña zer gertatzen da? Iruña agian, nahi dute arreta eraman oraindik esata, etxe Iruña badela, Iruñan... Bakarrik ez dago la manada, osak egiago. Edo Iruñan denak ez direla intelektual euskaldun eta Iruñan. Eta bertsolariek. Eta bertsolariek, badagoela ere me pixka azaleko gauzak, hombre. Zesta normala,
dana, Supervivientes, Iruñako batek irabazi zuen. Otea, beste hau Amaiak irabazi zuen. Orain, oten beste Iruñako badagoela esaten dute, eta oso gona dela, eta ezakize. Eta orain esaten digu Amaiak, hau zelan da, Berdeliz. Esan du, Berdeliz. Berdeliz ditzen, bueno, motea ero da, ez? Estefania Unzu. Baina bere motea Berdeliz. Berdeliz. Berdeliz, nondik aterako da Berdeliz? Arrain mota bat, Ume asko gitzen duen arrain mota bat da, edo? Berdel. Arrautza askokin, ez? Berdela, claro, Berdela. Berdeliz. Multrikun egiten da, Berdeleguna. Berdeleguna. Hortu, mira, han, mandezala. Berdeleguna, antxoa eguna, denetik bizan. Antxoa eguna, Ondarrun. Eta Iruñan Berdeliz eguna. Eta Iruñan Berdeliz eguna, hori. Bueno. Bueno, sorterik onena, eta nik ez dut ikusiko, baina hori ikusten da. Zazpigarrena bertan jaiotzea, hori bai showa. Eta, bueno, dena ongi joan dadila, eta... Kultur albiste bat ekarri dizuet orain. Asko ziren, Avril Lavigne abeslari kanadiarra hilik zegoela ziotenak, baina 10 urteren ostean musika mundura itzuli da berriro. Indartsu datorrela esan du gainera eta diska berria kaleratuko duela aurten. Nerabe garaian makina bat abesti kantatzen genituen bereak. Hau igarri da Amaiak gustatzen zaiola, Avril Lavigne, Mikel Márquez bai, baino ja. Avril Lavigne dauka punk.pop punk. Ez dakit naztatu alda. Pepe, ez? Pop-punk. Post-punk. Bueno, guztut, gaixotasun bat, eritasun bat pasatu duela, eta uste duzuela, hilko zela, eta... Bai, ez, nik ere entzuna naukan hori. Saketzen bakarrik simbolikoki edo metaforikoki... Ez, eiri zagola, arraseri gainera... Horrengo letrak izango dira sakonagoak eta... ez? Claro, segon bada irzorian eta... Ez baitakit lehenagoko letrak nolako ziren, ez dakit. Dena fenomeno bere oso kuriosoa, ez? Esan dakoa, gure nera bezaroan ez, gure ereduak ez ziren... Behintzat diot kuriosoa, ez dut hasiko gobea edo kerragoa, bai? Ez dakit hori posible den, esan gabe, baina, bueno, oso kuriosa da, ez? Orain ereduak edo erreferentziak, Kanadako bat badela hemengo, ez? Referentzia normal bat, beraztegin, ez esateagatik amezketan. Bai, globalizazioa, ez? Kurioso, eta kurioso, ez? Nola bihurtzen, nola aldatu den hau, eta ze gauzengatik baloratzen ditugun artista bakoitza, ez? Garai batean, ez, bazen gertutasuna edo mezuak edo ideia edo, ez, nola aipatzen zuen zure inguruko zerbait, edo gero estilo ere bai, ez, aipatu dugu lehenago, edo heavy, edo punki, eta orain aldiz, ez, ze gauza den irudiak ere zen indarra daukan, prentsak... Lehen aipatu dituzu reality show horiek, ez? Bai. Eta irakurtzen nuena, zerrei ematen dugu garrantzia. Ez dakit noren, ez dakit famaturen alaba, horietako batean dagoela, edo zegoela berriki. Kobratuko duela hilabete batez, ez dakit zen bat 1000 euro, eta ondoan jartzen zuten, mediku bat edo zientzialari bat, ez dakit zen bat master, ez dakit ze prestakuntza, ez dakit ze, eta ez da 1000 eurora iristen hilabetean, ez? Lan egiteagatik ez dakit. Orduan, zerrei ematen dugun garrantzia, eta garrantzi ekonomikoa, ez? Ere bai. Oso kuriosa, eta batez ere bizi garelako ereduen mundu batean, ez? Non azkenean ereduak normalizatzea ditugun, orduan ematen du, eredu hori, orduan ze izan egin duzu, famoso, eta orduan famoso izateko, ote, ze pasa behar dut, bizitza guztia egiten nire kantak, nire bizitzari buruz nire gitarrarekin, nork egingo ditu kaso? Anda, favore, eta sortu zure ideiak, eta... Hoi, Fertxuk eraten zuena, egin zuzeu, zertako. Bueno, ez di señorrek kasego, punki, gehiago, joan, eta hartzen nautean, ote nire bizitzako aukera, eta kantatuko dut behar dena, ez Deitu, kantatuko dut. Zugabez, nahi zinor, bastante, ez? Aukerako ditut. Deituko nauzuet, Pasatu dugu Orai, Oskar, orai agertuko da azpian telefono bat. Deitu, mesedez, eta hori. Ezein lan, edozein lan molatzen naiz, edozein lan. Bidali SMS bat. Ni kantatu nahi dut, Kaloa telebiztara, bidali, mesu bat, nahi baduzue, parte. Abril, behar baduzu norbait zure diska berri, Abril, berdin du, apirila izan, maiatza, uztaila, Oskar prest dago. Kanada, edo kamara eusteko, berda. Bueno, hau jautzi. Eta bitartean jarraituko nire kantak. Orain, guazen
jarraitzera berra Amaiak orain ze kultura, ez orain zer datorren, kirola, ze kontatzen digun. Kirol albistearen txanda da orain. Euskal selekzioaren partidaren aurkezpena egin dute eta hain zuzen urriaren 12an ospatuko da Mendizorrotzan Venezuelaren aurka. Gainera oraindik ofiziala egin ez den arren, esan dute Fernando Ambustegi izango ote den Euskal selekzioko kirolarietako bat. Jo. Zoriona, Fernando? Ba, ez datorki batek ongi. Ez? Kirolarena. Ez egun hoi. Lana dut, eta... Lana duzu. Bai. Nik ustaren ospakizunetan egon gozinela agian. Ba ez. Ni baskito horietakoa naiz. Errez, bai, urriaren 12. Urriaren 12, bai. Zer festa da, urriaren 12? Ez da pasatu orain dikala. Urriaren 12, bai... Ez dakit. Edo urrengo urtekoa. Baina urriaren 12 da kontzeptua, ari gara kontzeptualki. Bai, zer ospatzen da egun hortan? Ba, Euskal selekzioa. Partidu bat, Bai, baina zer bitxia, Ego Euskal Herrian festa eguna da eta Ipar Euskal Herrian, ez? No. Orduan? Ipar Euskal Herrian... Zer selekzio klase da hori? Hori da. Ba, nik uko egiten dio, jostatzeari. Bi alda batera konberko litzateke. Lanagatik eta... Ni banoa deitu niria ez. Zure nahi duzu, baina, musika, Nik kantatuko dut aurreskua hasieran, ez? Ba, hori Ameriketan eta egite duten bezala partiduetan, eta emozio pila batek... Gainera, Miguel Sanzeko egiten zuen, ez? Miguel Sanzek aurreskua kantatzen zuen eta Agur Jauna dantzatu. Nik horrela, nik behar dena. Eta gainera Venezuela. Venezuela gainera. Izan behar da, azte lagunak bilatzea dituen Euskal Herriak. Nola ditzen duten Venezuelako selekzioari? La Vinotinto. Bai? Eta ze ba? Ba, ez dakit. Gorria direla. Ez dakit. Horrela ditzen dute. Eta Euskal Herriak jokatzen Eta Araban jokatuko dute. Arabako Rioxako ardo pixket eraman eta partia egazia. Zelako ondo. Horlako partida. Ezin ez dut nahi, uko egiten dut jokatzeari. Ez dut nahi, baina iparraldea, ez dagoelako. Ez nago ados egunarekin. Ez, hori irakurri dut, ez da nerea, Twitterren, iparraldetik, kritika hori, Euskal selekzioari kritika, nazio izaera eman nahi zaio selekzioari, baino eguna hautatzerakoan ere, ez da nazio izaera hori kontutan hartu, ez? Ego Euskal Herrian besta delako batzundako bederen, eta Ipar Euskal Herrian ez. Hortxeago. Baina, bueno, deitzen man haute, igual joan gara. Eskerrak zaudetela hor mugakoak, taka, handik eta hemendik. Mugagabea. Ez dago sortua, baina... Bueno, apuntatuko bazpada, deitzen man haute, mila eskerra Amaia, ez nekin deus. Aurreskua kantatu behar baldin bada. Aztu diko zaizu hori fetxata, apuntao. Amabi. Amabi. Eta gero hori bazen musika talde bat, ez? Amabi. Amabi gehi hogeita mar. Edo kenamar, ez? Kenzazpi. Bueno, bai. Ez, ni deitzeko ni kantatuko dut. Bono eta Juan Luis Guerra. Bien. Juan Luis Guerra. Bueno, futbolaria, abeslaria, denetari daukagu. Eta behar bada... Orain kontatu zaurrengoan, eta nik zuzendu. Beharko dugun horbait zuzentzen da. Zuzen joateko, abiok aldabatera. Zuzen bidea. Asteko irudiaren txanda da orain. Aznarre kongresuan egin duen agerraldiaren uneko irudi bat aukeratu dut aste honetarako. Ai, ba. Agertu da berriro. Hortxen. Neri beldurra ematen dit, zuei ez dakit, neri beldurra ematen dit. Jo, bai, niri bai. Niri bakzu norrek hartzaten gogora. Batmaneko Joker. Ai, bai. Ez que hori beren aurpegia da, hor kareta pini du. Hori, musean karta honak tokatzen zitzaizkenean bezala norbaiti. Tokatzen da. Bai, eta ondokoa da... Ondokoa da izan du mekagoen. Bere aurkaria, ez? Musean, eta... Erregezaldi, eta baina esaki... Denaen hori, ez? ZTG maneje. Eta badak zertara joan denen, ni zorionez... Ba, uste dut, azalpenak ematera ez, ustelkeria kasu batean, eta hala ere berak agitu zuen, hola, Ez badago daturik beraiek Pepek egin duela zerbait, ez dutelako egin, eta listo, bardina esatera beti bezala, ez badago, ez?
probarik. Bat eta bertze, baina hau beti libre. Beti libre. Zu baina bigoteak kendu duenetik zelako arraro dago, ezta? Lehen normal zegoen, Lehen normal. Ez baina lehen bigotearekin, identifikatzen zenuen egon behar zen lekuan, ez? Bigote du honek bigote txikia dutenak, ez dakit? Nik denaen hori, gero eta gutxiago irudiarekin, gero eta gutxiago nahi dute, ez? Uste dut irudiaren ondorioz ere mila mezu eta azkenean irudia, ez? Edo hori aipatzen dena, ez? Haien trajea kritikatzea edo haien, ni hori irudia, niri zerbait badago agertzea horrelako indarrarekin ematen didana beldurra ematen dira. Beldurra, ezta? Beldurra, baina, sudur gorrin gauden, ez? Bai, beldurrik ez, ezta? Beldurrik ez. Beldurrik ez. Aznarrek ere jatorria Nafarroan duela, ez? Hor usten duzu? Etxalarren. Etxalarren? Egia. Jatorrietako bat. Bakarra ez. Eta ze proportzio, da? Ez dakit, bat 8 edo. Bat 8, alegia bere aitonaren aita edo... 8 bat edo. Baina aski, ez? Izan du bere... Leku guztietan badago. Minutoa izan du, ez? Bai. Eta gehiago. Seriotasunak alde batera utzi eta albiste xelebre eta bitxien tartea da orain. Kontrol Kondoi markak Nafarroan egin duen inkestaren arabera, Nafarren 70%ak astean behin izaten ditu harreman sexualak. Zer iritzi duzu datu honen inguruan? Asko, gutxi, zer iruditzen zaizue? Hena nola izan da sarrera, albiste bitxiak. Euneko 70%ak astean behin. Eta bertze euneko 70%ak gehiago edo gutxiago. Hori jakin gustatuko litzaidake. Gustatuko litzaidake jakitea. Hasiko gara galdetzen hasiko gara. Horrek eguneko 70%ak zuizaten duzunak ze izango da. Egunero egiten duelako, ero ez duelako egiten. Batetik zazpira ere badago tartea, ez? Egunero eta behin badago tartea, ez? Baina ze pentsatzen duzu ezuk? A ber, guzti. Dena den, hemen ere, ari gara dena kuestionatzen, baina horna dena jarriko du eta gerokoa. Baina orduan, astean behin sexu harremanak izate ditu. Alegia, astean behin koitoa. Pentsatzen dut horrela izango dela. Astean behin koitoa esaten dute, ez? Baina zer da sexu harremana orduan? Hoi da. Segun zikintzako, klaro. Eta lege ez, orduan zer da... Eta gainera, are gehiago, nik uste dut, kontrol preservatiboenak egin malin badu, ez? Preservatiboa erabiltzen dutenena izanen dela, ez? Hori da. Beraiek ingo dute beren datuak, aber, 70... Jakiteko zenbat prestazio. Zenbat hori da, hori izango da. Zenbat saldu den? Dena den, hor datuak asko aldatzen dira, ez? Argi dago, modu, asko daudela... Preservatibo hori gabe, bai. Eta izan daitezkela ere, sarketari gabeko harremanak, ez? Emakumeen artean, edo gizonen artean, baino... Denetik, ez? Denetarik. Ero gizon bat eta emakume bat ez dutena, ez? Preservatibo hori, behar beste gauza batzuk egiten dutelako, ez ki gauza ez dakigu galdera honiz, Galdera egin eta gero, az gaitezen erantzunekin. Astean behin asko edo gutxi da. Hori da galdera, astean behin asko edo gutxi da. Kontutan Da normal. Normal, gitxi. Joera hori dago, Geminis ascendente Acuario. A ver, hasierako oso gutxi. Eta gerorako normal, gitxira botatzen. Gimnasia de mantenimiento. Bai, ez. Hori azken finean egunero, zorionez, egunero, gehienek, gozaldu, bazkaldu eta afaldu egiten dugu, eta lo. Eta aita gintza edo amagintza. Oia denek ez, baino. Baina horra eritzen baldin bada. Halako gauzak egunero, eta sexu harremanak astean behin iduritzen zait proportzioan, bertze gauzekin gutxi. Gutxi. Eta zuri zema gustatuko litzaizuke, eta zuri nik aldarrikatu nahi dut, sexu harremana ez dela gau bateko oheratzea. Nik aldarrikatu nahi dut, sexu harremana gauza asko direla, ez? Ez bakarrik koitoa, gauza asko gehiago daude. Gauza asko izan daitezkela, eta direla orduan, eta hor, igual kontrolek ezin kontrolatu dituen milaka gauzatxo
Bai, eta gero daude inkestetan jendeak egiarratzen duen gora, bera, ez? Zenbat, sei, bat, zero, Zero, ez? ja. Hoi da. Baina, bueno, gauza da, kontrol, ez kontrol, baina egin behar dela, ez da? Ados gaude, ez? Eta baino ez mediak betetzeko, baizik eta osasuntxu. Gustora egiten delako, gogoa dagolako, bauzulako norekin egin eta berak ere nahi duelako. Eta biziposa ematen duela, nortasuna ematen delako. Oso ona delako. Baino izan daiteke ere neka. Energia ere bai. Orduan, zer nola... Eta asko aldar, kaloriak erretzen dira. Kutizarentzako, gauza asko erretzen da, ez? Kutizarentzako esatu dute, gauza batzuk sortzen direla, ez? Eta batzutan, horako enpresentzat ere bai, batzutan. Baino asko daukagu oraindik ere, estresak entzeko. hausnartzeko zer den sexu harremanak, eta asko daukagu ikasteko, Claro, eta egiteko, eta dastatzeko. Ni nahi dut entzun, zure... Beste programa batean. Baina bai, hori aldarrikatu behar da, Eta aldarrikatu behar da ere, oso osasuntxa bat dela egitea eta hitz egitea ere. Naturaltasunez eta maitasunez. Maitasunez, gauza asko egin alda, ez da, maitasunez. Eta asko, eta ez da gainera adinik gabe, eta gero eta muga gutxiagorekin, eta kontroli gabe ez, gauzak ongi egin da, oso ongi egin da, ze ere gai seria da. Hori bai. Gauza askoren gauza. Babestu egin behar da, babestu bai. Eta argi dago oso gauza boteretsua dela, bez da? Zaindu egin behar da bai, Euskal Herria. Aupa. Ederki ari zarete, baina gai ez aldatu behar dugu. Beste albiste bitxi bat ekarri dizuet. Izan ere, aste hauetan bolo-bolo ibili da sarean trafiko zuzendaritzak lodoazen kopilotoi isuna jarri nahi dienaren albistea. Hori dela eta asko izan dira larritu direnak eta trafiko zuzendaritzak gezurtatu egin behar izan du albistea. Beraz, momentuz behintzat, lasai jarraitu dezakegu autoan lo egiten. Kopilotoak, ez? Kopilotoak. Gidariak. Ari zarete gidatzen, ez? Bai. Artu duzu inoiz lo, kopiloto bezala bai ez da? Nork ez? Pentsatzen dut baiet. Aspaldi, baina askotan presio egitzen duzu, ezin du lo hartu, ez? Baina bai, inoiz gertatzen da baina. Nik gidatzean, egia da badagoela jendea, ez nahi duela konversazioa edo... Da, momentuaren arabera ere bai, ez? Momentuaren arabera, ez? Batzutan ongi heldu da, ez? Ondokoa laguntzea, edo zu konturatu ez bazara, zer dakit. Bertza batzutan, alderantziz, ez? Zu konturatu zara, ondokoa... Eta igual urduri jartzen zaitu, edo bera jartzen da urduri, zideki. Baina gai honetan hori, antes de Cristo, edo Cristo ondoren esaten bezala hemen GPS aurretik edo GPS ondoren ere aipatu behar da, nik uste horre ere badagoela muga bat kopilotoaren funtzioa asko aldatu dena. Aldatu da bai, asko. Bai. Eta dena den, kuriosoa da, zergatik jendeak sinisten zuen multa bat jarri alzitzaiola? Edo nik ez dut oso argi, zein den argudioa? Ez daki? Nik ez. Zeinik atera duen hori? Zezan du? Baina batez ere zergatik, trafiko zuzendaritzak multa jarriko diola, hori kopiloto jarri. Ez, pentsatzen dut hori jarri duena, zirikatzeko izan zela, ez? Bai. Baina pentsatu nahi dut, argudioren bat emango zuela, eta niri galditzen zaitu. Ba, igual, kopilotoak pilotoari lagundu behar diolako, zarreta mantentzen eta edo... Ez dakit. Baina kontrakoa izan daiteke, kopiloto hori distraitu izan daiteke... Nik ez dut argi beti laguntzen duenik. Eta gero suposatzen da, zu gidatzen bazaude bestea deskantzatzen egon berda, ez? Pizka bat gero igual gidatzeko, ez badu, ez? Deskantzatzen. Ba, segun nondik nola zoazen, zenba demora, ez? Baina zuk imaginau joan bezala Andaluzia arte, eta zu eta ni noa gidatze, eta zuk ez duzula lo egiten. Eta gero zuri tokatzen zaizu, eta zuk ez duzu egin lota, orduan zu zaude nekatuta... Multa ez lo egitagatik. Ez lo egitagatik. Ez duzu deskantzatu, ez? Hau gezurtatu beharko dute, bez? Telebistan esan dugu eta esazuten zurgorrin multa. Ba, ez dago isunik. Ez dago isunik. Esanak esan, erranak erran. Eta logale balima zaute, badazpada, gibelekoa libre balima dago, inlo gibelia. Badazpada, ez pasate fiatzen gurekin. Andaluzia bazoazte,
Deitu Arantzai. Ongi lo egin da, ongi Ongi lo egin, deskazatuta. ze bestelan gero aldaketa egin behar da. Aindaluzia, bidaia. Aindaluzia, hori da. Hori Kike Amunarrizi omenaldia. Eta nire amonak esaten zuen, Andaluzi zetorrela euskera zelako. Landaluzia esaten zuen. Hombre, Eskribu gara, lehen. Eta Espainia esaten zuen, Espainia. Eta Siskok esaten zuen monologo batean, deno euskaldun guztia daukagula barruan filologo bat, eta akatu behar dela lehen hori, zebestela oso jugada txerra jugatzen dizkigula. Ez baina interesgarriak dira, dana euskeraz dago. Basoa. Eta eskribir badakizu nondik datorren? Eskua, SC daukan guztia dena eskutik dator. Eskerra. Eskutik dator, eskuadra, eskribir, dana. Bulenen. Ezin eskapatu, Eskalera. Asisko ni zurekin nago, Akatu gure barneko filologoa. Lagunok, gaurko menuarekin ongi aseta geratu zaretelakoan, ongi izan eta hurrengo saiora arte. Agur! Aio, Amaia! Ongi izan, eta mila esker. Beti lan, Hau fina du, Eta gu berak ematen digu, gure etxean behiei bezala, ematen digu belarra eta gu jan belarra. Belarra, denetik, menua. Belarra, kalamu, kalamidadea. Gu esker honeko gara, Dena mastikat murtsikatzen dugu, eta gero... Eta hor galditzen da. Eta hausnartu, behi bezala. Hausnartu, eta gero kriston kakapila batzutan, behia bezala. Ui, kaka aipatu zula, bueno, igual ez duzer ikusirik, Amen, zatiraren txokoan, juebeseko irudi badaukagu hemen, ikusten duzue? Ai, Manuel Valls... Baina, Bartzelonara dator orduan alkate izatera? Hala diote, ez? Hori suposatzen da. Bai, Ciudadanosekin, uste dut, ez? Baina nahi duela Ciudadanosetik, ez? Como... Independiente. Ciudadans. Hombre, tipoa nahiko independentea, Frantzian, ez? Horri aurkeztu zen. Bai. Bueno, ez zuen lortu bere helburua. Eta orain, norat eta Kataluniara. Norat eta Kataluniara. Eta berriro... Eta igual Espainia tipastuta, osea, 3 herrialde hor, Eta berriro arreta bideratzea horrelako gauza xelebre eta ia impresentablei. Pasatu gaitezke... Albert Riberari muntzaitzera edo... Alegia, botoetan hain gutxi eta berrietan hainbeste aipatzen diren. Hemen daukagu bigarrena. Ea zenbat hanka dituen argazkinek. Aber zenbat hanka, kontago. Katu honek zenbat hanka dituen. Lau, bost, Dodot. Bai, ala ere, nik olakoetan... Usai, ederra. Nik olakoetan pena sentitzen dut. Pena ikeragarria. Lasai. Eta ez dakit. Bota, ustu. A ber, hori. Noiz asmatuko dira ehun zango borobilak. Zirkularra. Zebeira, lehenbizikoa ez da batere justua. Lehenbizikoa eta azkena, hortxen... Betikak jaten du atzekoak. Jan bai, baino bere izute jaten. Eta lehenbizikoa goze, beti. Lehenbizikoa goze. Ez da, Lehenbizikoa goze beti, ez? Goze eta egarri. Demokrazia ez da justua. Ez da justua. Ez da lehengoa goze egon izan da noiz, baina bueno. Baina bai, hor bentsat ematen du, ez da, goze. Pena. Bueno, ala ere hori prest gaude, ez? Bakoitzari bere partea emateko. Ez da deia. Eta... Merezi duena. Orduan... Horrek mehatxu itxura du, Ez, baina bakoitzari bere orain da garaia, ez? Hori, behar baino kaka gutxiago jantzuenak. Ez da justua bestela, eta, bueno, justua, eta ez, oso garrant. Jangoikoaren legea, ez dakit jangoiko edo legezalea garen, bakoitzari bere hori bai. Bertxolaria diru. Bertxolaria, bueno, zelan jarri gara. Poeta. Niolako gauzek inspiratzen bat goi triste pinin zaigute bestea. Arrotu, konpensatzeko. Bai, ez dago triste, Bari ez dago en serio, Bueno, amaitu dugu programa. Konte, berriz ere. Amaitu dugu. Eta triste. Eskerrik asko, beti bezala, Oskar eta Bernardo, gurekin igotagatik.
eta zelako ondo ibili garen, hemen hirurok, falta bota dugu bai, baina... Egunenak ez dira berdinak, opa Fertxu, gurekin gaude jarraitu. Hori da, Fertxu, eskerrik asko, eta, bueno, batez ere zuei eskerrik asko, guekin egotagatik, eta ondo pasa. Agur. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.